No, Mikel, bueno, betitik han, bueno, han sortu zen, beratxak esnezko behiak zituen, bertatik bizi ziren eta 2001 urtean baka loka deritzo gaitza edo bertara sartu zen. Heldu zen bertaraino. Bai, ailegatu zen eta horren ondorioz, Tori papel pixkan abazu. Bai, eskermile. Eta horren ondorioz, behiak eta arti guztiak sakrifikatu behar izan zituzten. Benetan, eh? Bai. Jope, hoi da treskanta. Iru kasu izan ziren, Espainia guztian, eta bat tokatu zen arraiozen, gure baserrian. Eta orduan, nire suegora, kasu honetan Javier, hasi behar izan zuen lanean kanpoan, igeltxero bezala. Jope, hoi da golpia baserrian zako, ez da, etxian zako. Claro. Bai, azkenean, zu hasten zarelaik proiektu betian, claro, lehenbiziko urtetik ez duzu etekinik. Behar duzu urte hauniz pastu, etekinak kusi arte. Eta, ja berak, 10 urte lanean edo zegoen, eta orduan tokatu zitzaion hau. Bai, justu iaia, bai, esaten duna lepotika, osea, ja putzutik atzatzen nahi da nian, danba, ez da? Oida ez, eta, bueno, azkenean berak erabakia hartu zuen, errantzuen, bueno, golpe oso haundia izan zen, berentzako. Eta orduan dena, utzi zuten alde batera, egia da, buru batzuk eta jarri zituzten, bertako, baserriko, belaiak eta mantenitzeko edo, baino, ez bertatik bizitzeko. Eta Mikel, Bai, larreketan mantendu, eta... Bai, ez, eta, bueno, eta gero, pixko eta fizioarekin segitu, ez? Etxan segitu. Eta geroztik, horrela, ez? Eta... Horai, 2018 urtean gu ezkondu ginen, eta Mikelek beti erraten du, beti erraten zuen orduan, berak nahi zuela ardietatik eta bizi. Eta 2020 urtean erabaki hartu genuen. Bale, ondo, bueno, eta hor jendiak zesatezi zuen, lehenu esan dezun bezala. Aber erotuta zeundeten edo zesatezi zuen. Arras aizkin ginela burutik. Bai, bai. Eta zene bultzatu zizuen, egia esan bion artekoa, edo ez dakit zure gurasoko aita ginarrebak, eta ebai zesate zizuen etxekuan. Gazkenean garantzitsuena etxekuana. Etxean erran nuenean, bueno, azkenean nire ama dela hola gutien guztetzen zaion animaliek, etxuen olako horpei txarrapatu, Neiko ongi, bai, uste nuen makurrago izin zela, bai. Errantzakuten, arras gaizki gine hau dela burutik, nekazaritzatik ez dela irten bideik, eta... Eta gu, gure eraz egitu ginen, egerra. Eta zenek zekan idea? Azkenean, Mikelek zekan, Mikelek eraman zizun zuri pixkatorrea, edo bion idez, karo. Claro. Mikelena izan zen, claro, bai. Bera metxa izan da beti hoi, eta azkenean badakizu, zero bat bertze batekin, elkarrekin kiero. Ona. Bueno, eta nola hasi zinaten? Dire bai, esan dezu esnetako behia zen euskatela, baina zuek esan dezu guain ardillak dazkazu. Oida, imagina, oida. Zergatik gana ardillak? Etxean, kriston afizioa, oza, nahiz eta esnezko behiak izan, garai hortan, ardillak zituzten. Ah, bale. Beti ondi ardiko dut, ez da? Nire senarran familia aizkolari mindegia, aizkolariaren familiarrak dire. Bai. Eta betitik gustatu zaie ardilatxa, buru gorrie, orden bazituzten buru batzu, eta Mikeleri behiak baino gehiago ardiak gustatzen zitzaizkion eta gustatzen zaio. Eta orduan erreixa zen, ez? Orduan... Zarnako gusto no pika, esatean, ez da? Hoixen. Orduan behietako bideratua zagoen nabea, hasi ginen ardientzat erabiltzen, ze buru batzuk genituen orduan. Zen batekin hasi zinaten, nola izan zen hasiera hori? Etxean egun bat genituen. Egun bat jaz bazen dituzten, eh? Bai. Bale. Eta hori, esan dezuna, sakrifikatu inberri izan ziala, eta hori dana, baina gero berriro hartu zituen beste hartalde bat, edo zezu. Bai, oida, gutxika, hasi jartzen, eta gustoko ariak jarri, eta, oida, egun eta hogei bat burura iritsi ginen, 2018-2020 urtean. Eta ja hortik aintzin,
goiti. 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 Noa nioi ditxizete, zenbat buru dazkazu egon txe? Artzainon batek ez omen du erraten. Baina nien eiz artzainona, orten. Irure un bat edo. Bai. Ez du esaten egila. Ez du erraten egia, nik erraten dut egia. Ena izan lako zora indik artzaina. Bale, irure un bat dazkazu egon orduan. Bai, bai. Eta kudeatzen dezu ere bai beste animalika, no? Behien bat jarraitzen dezu eukitzen edo? Ez, ez. Batez, haragitako tare ez? Ez, ez. Vale. Berez argi genuen. Nabea ardietara bideratu eta pues horretarako inbertsio batzuk egin eta pixkot pues hoixen. Zergatikan latxa buru gorria? Jo, pues hoiek galdetu berai, berai. Vale, vale, bai. Vale. Beraiek dire buru gorria eta motza, adarrik ez. Adarri gabekoak, eh? Adarri gabekoak. Eta, vale, eta hori, sekudeak eta errexagoa izateko edo bai, zergatik? Bai, manejoa, lana, dena, eta gero estetika. Bai. Estetika aldetika, nio bai. Bai, bai. Bai, bai, kompetizioak eta izaten dire. Eta, jute zeate? Bai, klaro. Ona, bai, bai. Bueno, joaten dire. Joaten dia. Ardilla. Zuk txukun batzituzu, eta gehoan juten dia, eta? Ni paperak, paperak. Zu paperak. Eta beraiekin joan. Eta, gaur eta gero, eta gero premioak hartu, klaro. Bai, oire no, lana bada. Hombre, hombre. Gaur egune, paperen historia lanearra da, ezta? Bai. Abeltzain bai. Askoi eta nekazari askoi horrek bai. Lan ekstra handia ematu, ezta? Bai, bai. Dena, oza, azkenean enpresa bada, eta jakin behar duzu fakturatzen, jakin behar duzu ibak egiten, jakin behar dituz, oza, jakin behar duzu dena egiten. Eta gain... hau dana ja antolatuta zeunden, edo jarri behar izan zeaten martxan behin negozia hasita gero. Zer, ez dakit igual zu kontabilidadian itezen bai, lan, edo nuk ikasatoz. Oida, nik lan egiten nuen kontabilidadeko bi enpresetan. Vale, bai. Vale. Lagain dituzu enpresa horiek, goen buru belarri zaude baserri jakin? Nik denetan nago. Danetan zaude? Jarraitzen duzu? Bai, bueno, ez horrei estedentzia nago, bi aur ditugu. Bi vale. Aurki, bat, bai, bikiki, eta orduan, eta biztartean, bueno, pues denbora pixket badutelaik, gaten naiz, arbiteire, klaro. Dakuzuna etxeako. Klaro, momentu hontan bai, bai, bai.